Kayak surfeko Euskal Herriko selekzioak antolatutako sariaren azken saioa. Donostian, Zurriolako hondartzan izan zen. Txalupa motz zein luzeetan olatuetan aritzeko baldintza onak izan zituzten. Eguraldi atsegina eta olatu onak finaletan batez ere. Olatu bikaina, zen tamaina oso onak izan dira. Hasieran pixkat egoaizekin ikututa, baina, bueno, hoie bai sortzen dizu kondizio garbiagoik eta oso politak, eta, bueno, eukidegun eguraldiarekin zoragarri. Usteet, bikaina izan da, txapelketa hau. Junior mailan Odei Etxeberria nagusi izan zen, kayak motzean zein luzean. Luzean, Oier Uruburu bigarrena izan zen, Odei Kurjeiras eta Gorka Martinezen aurretik. Kayak motzeko finalean protagonista berberak, baina ordena aldatuta. Etxeberriak irabazi zuen hemen ere. Kurjeiras bigarrena izan zen, Uruburu hirugarrena eta Martinez laugarrena. Bi mailatan nagusi eta gainera bietan zirkuitoko irabazlea izan da Odei Etxeberria. Hasieran igual 100 ainolatunak sartzen, baina gero manga bukaeran sartu dira pare bat serie da lortu dut olatu honak hartzea. Emakumeen txalupa motzeko lehian Garazi Iturraldek saio honena egin zuen. Hasieran ibili naiz, pixka gaizki ez nekin nun egon, baina gero ja lehenengo olatu hartu etenean ja jo naiz pixkanaka truko hartzen, nun egon jakiten eta ja gogoz. Eta ja etorri dira pare bat olatu, bastante ondo hartu ditut, eta ja oso gustoraten naiz zuretatik behintzat. Beste guztiak baino hobe aritu zen olatuetan, honen ondoren Olatz Garmendia, Irantzu Zortzabal bere eta Teresa Karrantza. Enara Ibarburuk min hartuta ez zuen uretan sartzerik izan, baina aurretik bildutako puntuei eskerrak bera da txapelduna. Irantzu Zortzabal bere eta Teresa Karrantza kaiak luzean ere aritu ziren, Karrantzak Zortzabal bere mendean hartu zuen. Maila honetan, Teresa Karrantzak irabazi du txapela. Gizonezkoen senior mailan txalupa luzean, Xabi Olanok egin zuen saio honena eta bide batez zirkuitoa irabazi zuen. Aritz Fernandez bigarrena izan zen, Edu Espinosa hirugarren eta Aitor Goikoetxea laugarren. Kayak motzean, seniorretan Julen Sekok Edu Etxeberria mendean hartu zuen. Hirugarrena Julen Arrizabalaga izan zen, eta Urko Otxoa laugarrena. Txapela Edu Etxeberriarentzat. Burrukatzen. Kondizio sonak izan dira, eta olatu, hola asmatu behar ziren agertzein olatu iriki behar zan, eta horretan ibili gea. Euskal zirkuituan proba interesgarriak eta teknika honeko saioak izan omen dira. Maila handiko txapelketa. Lekeitio, Bakio, Zarautz eta Zurriolan. Hauetan bildutako 3 emaitza honenak batuta atera da sailkapena, azken sailkapen nagusia. Antolatzaileen esanetan maila handia izan da, txapelketak denak gustura utzi ditu. Gazteek, juniorrek, hobetutela pilo bat, eta ari dira kainan pilo bat sartzen helduei. Eta hori da nik uste hoberena, ze juniorrak azkenan dira kirol honen etorkizuna. Balantze oso ona, aurten gero ezta jende gehiago ari zaigu kirol hontara, jarraitze llegau ditugu kirol hontan, eta gainera ekitariak nahiko ondo atera dira, eta azkeneko hau bereziki, olatu honak, antolakuntza ona, eta ondo atera da. Kayak surfeko euskal selekzioak osasun ona omen du. Maila altukoak ditugu hemen Euskal Herrian, eta horregatik edozein manga pasatzea, edozein kategoria naiz junior, master edo openean zaila da, porque maila altua da. Ez gea 1000, baina geanetik edozeinek irabazi dezake. Donostiko nautikon entrenatzen dugu eta urtean zehar, urte osoan entrenatzen dugu. Edozein kondizioaiekin, olatu onak, olatu txarrak, handiak, txikiak, euria, hotza, eta hortik ateratzen da maila. Ez da bapatean nola sortzen den da, landare bat bezala, ez da, zaindu behar duzu egunero, eta gero hasteko, ondo.